Doni Banelo itzuneko tanka gelaberrian sua ezarri dute. Neomak taldeak sekulako arrakasta biltzen du kontzertu bakoitzean. Taula gainean, 6 emazte gazte publikoa dantza arazten dutenak euskal musika tradizionala modernizatuz. Nik uste dut iturri bezala daukagula, musika tradizionala, euskal musika tradizionala, bai pandero, bai zirkitisa. Aldi berian egia da gure gauela, guk joten duen guk itzen duen musika hau, bai tradizio honetan oinarritzea, baina baita guk gaur egun entzuten duen musika estilo hortara purtsu bat moldatzea. Diskotekero esango bolako zer elektronikoa sartzea guztetak jalko bai. Neomak taldeak dua besten aurtengo herri urratsen kantua hor gaude, jaz ikastoren aldeko bestak aroarengatik ezagutu gora beherei erreferentzia egiten diona. Termino asko daude hortzadarrarekin lotuta, eguraldiarekin lotuta. Azkenean herri urratsek erakutsi duena da, euria egiten duenean hor daudela, hor gaudela, hor zaudetela, eguzkiarekin baita ere, trumoiarekin, eizarekin, eta hortaz uste genuen mezua askoz ere zehatzagoa zela hor gaude. Neomak taldeak kontzertua eskainiko du herri urratsen maiatzaren 12an.